izaerak dioen moduan, goizean goiz esnatzaia esbazaitu, esnesaltzaia esbazaitu esnatzen, eta polizia esnatzen baldin bazaitu, demokrazia batean ez gaudela seinalea dela, ez? Eta hori da hain zuzen ere gaur gertatu dena. Garbiketako langile batzuk atxilotu dituzte eta horrekin batera sindikalista batzuk ere bai. Momentu honetan esan dezakegu 5 atxilotu daudela polizi etxean, baina abokatuen arabera operazioa irekita dago eta atxiloketa gehiago aurreikusten dira. Bago zenbaki bat eta esaten da osotara 11 atxilotu egongo direla. Salatu behar duguna da bi arrazoiengatik eman direla atxiloketa hauek. Lehenengo, garbiketako langileak atxilotu izan dira kamioi bat blokeatzeagatik, ISN enpresako kamioi bat blokeatzeagatik. Eta gogoratu behar dugu bloke hori eman zela patronalak hitzarmenean ezarritako blokeoa gainditzeko. Bitxia da berez funtsezkoak langileak mobilizatzen direnean atxilotuak direla funtsezkoak ez diren langileen aldetik, hau da poliziaren aldetik, eta hori da salatu nahi duguna. Langile hauek funtsezkoak dira, bere baldintzak ez dira duinak eta borroka, beraien eskubien alde borrokatzagatik atxilotuak izan dira, eta hori da irmoki salatu nahi duguna. Eta beste ekintza batengatik ere atxilotuak egon dira, eta da zen patronalaren egoitzan egin zen ekintza publiko batengatik, kontratazioan ematen den diskriminazioa eta pairatzen duten soldata arrakala salatzeko. Eta hemen kasu honetan ere bitxia da nola polizia ez da zen patronalaren egoitzara joaten lan istripu bat dagoenean. Beraz, maiatzaren lehenaren atarian aldarrikatu nahi duguna da langileon boterea, langileon alduntzea, dugun gaitasuna gauzak aldatzeko. Hori da inzuzen ere egoera honek eskatzen diguna, eta horri begira jarriko gara lanean LAB sindikatutik.